Adin txikikoak bizikletaz garraiatzeko aulkiak alternatiba ezin hobea dira hiriko joan etorriak etxeko txikienekin egiteko. Modu seguruan bidaiatu dezazuen, azken arau aktualitatearen berri eta zeinbait aholku emango dizkizuegu. Zirkulazioko arautegi orokorraren arabera, homologatutako aulkiak 7 urtetik beherakoek erabili ahal izango dituzte. Kaskoari dagokionez, trafikoari, ibilgailuen zirkulazioari eta bide segurtasunari buruzko legeak adierazten digu derrigorrezkoa dela 16 urtetik beherako pertsona guztientzat. Baina ez ahaztu, haiek imitazioaren bidez ikasten dute. Helduentzat derrigorrezkoa ez izan arren, haien eredua izan zaitez. Ez ahaztu, bizikleta ibilgailu bat dela. Beraz, ibilgailuen araudi orokorrak adieraziko digu zeintzuk diren gure bizikletak izan beharko dituen nahitaezko elementuak. Balastak, timbrea, eta gauez edo eguraldi txarrean, argiak. Aulki motak. Merkatuan, aulki mota ezberdinak daude. Homologazioa izango da abiapuntua, eta egiaztatu zure aulkiak etiketa eta segurtasun elementu hauek dituela. Segurtasun arnesa, beso euskarriak eta oinak lotzeko euskarria. Egungo araudiak, aulkia bai aurrealdean, bai atzekaldean jartzeko aukera ematen digu. Eta debekatuta dago bi aulkialdi berean eramatea. Aurreko aulkiak. Aulki mota hauek eskulekuan jartzen dira eta baimendutako gehienezko pisua 15 kilokoa izango da. Kuadroari edo direkzioari ainguratuta egon daitezke. Abantailak. Ikus eremu handiagoa du. Adingabearekin komunikazioa errezagoa izango da. Desabantailak. Klimatologiarekiko esposizio handiagoa izango du. Haizea, zipristinak, lesio arriskua eta larritasuna handiagoa izan daiteke atzeko aulki baten aurrean. Atzeko aulkiak. Aulki mota horiek gidariaren atzekaldean jartzen dira, eta gehienez ere, 21 kilo onartzen dituzte. Kuadroari edo parrillari inguratuta egon daitezke. Abantailak. Klimatologiarekiko esposizio txikiagoa du. Helduaren gorputzak babestu egiten baitu. Erortze baten aurrean, lesio arriskua aurreko aulki batena baino txikiagoa izango da. Desabantailak. Ikusmen eremua txikiagoa da. Komunikazioa ere zailagoa izan daiteke. Joan etorri seguruetarako aholkuak. Lehen aipatu dugun bezala, hirigunean dauden helduentzat, kaskoa derrigorrezkoa ez izan arren, eredu ona emango diegu gure seme-alabei kaskoa erabiliz. Ziurtatu zaitez, aulkiaren arnesa ondo tenkatzeaz, eta irten aurretik kaskoa behar bezala jartzeaz. Udalerri bakoitzak bere zirkulazio ordenantza dauka. Kontsultatu ezazu, jakinaren gainean egoteko. Azkenik, gogoan izan, ez dela beti autoa erabili beharko hiriko ibilbideak egiteko. Beraz, bizikleta erabiltzeak guztion espazio publikoaren kalitatea hobetzen lagunduko du. Adibide gisa, aulkien muntaiari buruzko bideo batzuk aurkezten dizkizuegu.